Entrenamendua behar da garrafa egiteko, ala? Ni pentsatzen nuen, ez? Baina zeo zer behar da, Aita, txikia ginenean aita zen parte hartzen eta, orain guk hartu dugu lekukoa. Zein da sekretua, zen nintzen dugu, ez da horren beste osagaiena, ez? Ez, azkenean eskua, nik uste dut eskua eta mimoa, dala sekretua. Bost, gauza boteten dugu edari horretara. Ardo zuria, izinetik txakolina normalean, gero berrandi, ure, bero bai, azukerea eta limoia. Sekretua da, erenko zedaten badozue, ez datila igirri edo daukela berrandilar, edo daukela limoilar edo azukeralar. Ezin behar dago apurren nazte gozoa, ez? Besterik dago hotz, dago granizaute, eta hori de garrafa, ez?